Bilduak gu gaurko hontan, pentsatu zenbat bide egin den, hainbeste ipar egotan. Hartu dezagun elkar eskutan, edota elkar besotan. Aberriaren mugak zabalduz, hasi gaitezen bersotan. Hau da sorpresa, hau da jendetza, segurara aiatzean, askoz gehiago bildu altzeiken, ostegune iluntzean. Doinu librean leku askean, has gaitezen jolasean. Mugak ez dira muga izaten, norberak jarri ezean. Baina iker maiz gure baitan, bada mila muga no mota. Lehenengo muga da hitza bera, eta urrengoa nota. Ni bada espada goiko tonura, pasatuko nahi saltoka. Baina mesedez hasi suabe, bide luzea dagota. Leku hartzeko beharrezkoa, lehenbiziko ariketa. Musiko hauek hainbeste arte, atzaparretan gordeta. Meriendatzeko eman digute, ia librako txuleta. Hauen tonura ailegatzeko, zerbait beharko zaneta. Zeo zerberaz beharko genun, arrankatzeko gurpila. Musikoen ta bersolarien, sinkronizatze urbila. Ikerre gure meriendai buruz, eman ditu datu pila. Bada espada ez ditu aipatu, hiru sagardo botila. Disimuloan pasa nahi nuen, baina nolako problemak. Baina gaur ere kobertura du, Arzallus jaunan antenak. Sagardoana ez dut aipatu, ta mutikoaren penak. Badaude gauzak aipatu gabe, mundu denak dazkienak. Baina ala ere mundu guztia, ongi konturatu dedin. Iparra eta egoa dugu, ta ez da gertatu behin. Musikari asko iparraldeko, gubitatik bat benepin. Iparraldekoek lan pixkat eta egokoek festa egin.
Biok festara etorri gera, hori ez da nobedade, ematen dunez mundu ontara, hortako sortuta gaude, mugan bi alde gaipatu ditu, ze brillu ze abildade, ego aldean loei nahi dut gaur, baina iparri galdu gabe. Baina ikerpentsa hemen luzea, izaten dela karrera, inoiz bi bukatu izan dut eta hiruetatik aurrera, nik apustua egingo dizut eta normala ote da, zulotaratu baino lehenago baietz neu heldu etxera. Zuretzat aina toki badago, laguna ze ama alden, gainera biok loein daikegu, bata besten aldamenen, aperitibok polit xamarra ez aldegu eman hemen, urrengoraino joango algera, zuztarrak bota baino